hainbat eta hainbat iz daude guretzat Usantzoloko jai batzordea, Ujaba, deskribatzen dutenak. Astelenetako batzar buka ezinak, barreak, buru hausteak, oztopoak eta guzti honen aurrean herriko elkarten babesa eta herritarren erantzuna beti izan hobea izan dela azpimarratu nahi dugu. Herriaren alde eta inolako interesi gabe, errespetuz eta iritzi guztiak kontutan hartuz, hori izan da eta da Ujabako marka. Urteetako lan handia egin ondoren, erreleboa pasatzeko ordua heldu da eta Ujaba biziri jarraitzen du. Benetan, proiektu honetan sinesten duten pertsona eskuzabalen esku geratzen dela. Biba zuek eta gora Usantzoloko jaiak! Apa,